Eneko Txasparren zorionak lehenengo euskalduna, Nafarroko itzuli honetan, zorionak, saiatu zarete, 3. postua lortu dezue, gaurko eguna gogorra izan da, baina saiatu egin zarete. Bai, egia esan oso pozik ez. Hasieratik atagea pentsatzen buelta irabaztea, ez atera, juntzaigu ingresak. Eta egon geha frantsesekin hitz egiten, zuten asko tiratzen liderrak, esan diot nerekin tiratzeko bai, ez nahizun esprina jokatzeko, baina bueno, pozik 3. postuarekin ez. Sentsazioekin. Oso pozik, ez netorren inungo ezerrekin, ze oain dela hilabete txar bat eukinun, eta oain berri sentsazioak hartu ditut, eta egia esan oso pozik. Zorionak Eneko. Eskerrik asko.